Kaixo Euskal Herria eta ongi etorri txorin ezazoi honean saiora eta hemendik bazuegandik agurtzea besterik ez geratu. Loteria tokatu zait, aberastu naiz, zera bat, beraz, jaionekin usten zaituztet hemendik aurrera, agian noizea meinale sartuko da, baina ni, banoa. Bai, gorpoa tokatu zetela, demonio, benga lanea. Txorineko jarraitzaia ba egiten ni loterian ez dudala jolasten. Eta, zui tokatu zaizue. Bai, esaten da, kompartirrez, hor nola da hori? Banatu, mesedez. Guk hartuko dugu gustua. Eta gu banatuko dizuguena da, gure gaurko errezeta. Arrautzak aldarrastatu ostorea boilurrarekin. Hau izan zen, Pedro Subijanan haundiaren, aurrenetako errezeta holan bere garaiko, ezagunenetako bat. Eta nik ingo dut, garetakoa eta berritua. Gaur egun, Pedro, gaio hau izango bazuen, gara hartan itxezuen arrautzak galdarrastatu. Ez, guk ingo du galdarrastatuta, zeholako gaioa jendeak etxean ez dauka. Baina, hau ezagutzen dut zuenak, badakizu hau dela, temperatura basuan kosinatzeko gaioa, runerra. Eta honekin, arrautzak 40 minutuz, 63 gradutan egosi eskero, geratzen da holako zuringoa, inda, gorringoa, gordinik, dana ondo bilduta, eta bestela, holako gailu bat ez daukazuenok, betiko, bezala, ura irakita jarriko, garrantzitsua, arrautza freskoak, amezketako arrautza freskoak, zigiluarekin, ekologikoaren zigiluarekin, hau edia, onak, eta arrautza freskoa dela jakiteko, normalien izaten da, zuringoa bilduta baldin badauka, freskoa da. Ja, zuringoa irekitzen zaigunean pilo bat horzta izu, tipiko, alako fontana, zuringo besterik, hori da arrautza hori daula, edo jan, edo bestela botazazu. Orduan, lehenengo hau zeingo duguna da, arrautzak aldarrastatzen jarriko ditut. Esan bezala, 40 minutu behar dituzte, eta hauek gerorako behar ditu denez, hor martxan jarriko ditut, nortzu jango dut hemendik arrautzak gaiuna? Nik uste 12 ardi, baina gehiago, 12 ardi gaude, Vale, orduan, hau. 63 gradutan, urak ez dakit dutxatu alko zan norbait, baina ni behintzaten hitze erreiten du. Eta orain, hemen, 40 minutu, jak. Listo, hori martxan. Boilurra, errezeta honen, zan dezagun, arrautzarekin batera, nagusia boilurra da. Faustorekin hitzein nuen, da esan zian beltza, negukoa, oindi dagoela pixkat berde, bere gustorako. Eta lortu dit, udazkenekoa, Borgoinako boilurra, deitzen zaio baita, eta hau, merkeagoa da, baina, puntuan ondo da, eta ero erakutziko izuen nola garbitzen den da hori. Osai moduan zer gehiago erabiliko duguna da, ingo dugulako saltza berezi bat. Saltza honek eramango du lehenko tipulatzak erregosten, barren gorri batzuk, eta ero patxarrakin erreko dugu, eta esne gaina botako diogu. Hori utziko dugu horre murrizten, salda pixka daukator, nahi izan ez gero, eta hauekin bustingo ditugu gure arrautza hauek ostorean gainean daudenean. Baina busti baino lehen hau, holandar saltza pixka bat botako dugu. Holandar saltza txorienen egin dugu. Azkenean, badakizu dela mahonesa bat bezala, baina normalean olio erabili barrean gurina erabiltzen dela, eta beroan juten da. Eta gurinaren olioa, egin bar dana, orduan, normalen nahiko luzea izaten da, prozedura zein bar da utzi berotzen, orduan gurinan koipea esan dezagun gainera juten da, lehengo gaineko aparrak kendu, eta behan geratzen da zueroa, eta orduan filtratu inbarko genuke. Badago, hau jatetxe batzutan iten da batzutan, esaten dana holandar saltza askarra. Eta horretako ingo ditu, 3 arrautza limoizuku eta ur pixka bat hemen irabiatu, ondo arrotu, eta gero gurina hotza bertara jongo naiz botatzen. Pan, ingo zaigu, bildu ingo zaigu, mahonesa bezala, eta gero estragoia. Hemetik lauko jaraka da, saltza horri. Eta zer gehiago falta zaigu, ez? Ostorea. Ostorea ointxe sartuko dut, ostore bat, moztuko du. Olako gaiurik ez daukazuena, nik etxean ez daukat olakorik, eta edalontzi batekin egiten du. Edo katillu, Edo katillu, edo dana dauka. Zerbait borobila, moztu, eta listo. Eta hau, sartuko dut oin, honek, 20 minutu behar ditunez, labean sartuko dut margotuta, eta ero, txapela kenduko diogu, barruan, arrautza galdarrastatua, saltza berezi hori, boilurrarekin, eta listo, ez dauka zer gehiago honek. Ederki. Erza, eta boilurra baldin badago, lehenko eta impresio egoten da, lehengunean aipatzen nuen, 6.000 eurotan dagoela boilur zuria, kiloa, hau egoten da 150 €, 400 € bitartean, udazkeneko, eta oin negukoa,
Hala ere, udako baino hobeagoa da, Eta negukoa, ez da, 850, 900 kiloa. Bueno, kilokoa olakoa da. Honekin, bakizu, zenbat daukagun, honek zenbat pixatzen du, betxu. Hontxe, pixua, momentu baten. Eta izoztu daiteke. Eta izoztu daiteke. Eta oskailuan 11 egun irauten ditu. 72 gramokin daukago, bueno, hemengo lantalde guztiari, eta zuetako batzuk hona etorriko bazinateke. Zematen da hola esan dezu? Hau, 150, 400 bitartean. Bota, zutzako netzako, 300 eurotan, venga. 18 eurotxo? Bueno. 300 gramok? Bai. Ondo. Ongi, eta horrekin egiten digula. Hau, oin gabonetan, honekin ematen dizue, zenbateko familia zaeten, baina familia guztien dako. Eta ero jai honek esan duena. Ez paduzu erabili behar, bueno, gero erakutziko izuet, garbituko dut, nola garbitu behar dan, erakutziko izuet. Fina, gogorra ez. Eta erabili gabea, estreinatzeko. Adala bai. Eta bestela, eta oskailuan gero gordetzen da, normali beti papelean nolan bustita, zetasuna behar du, kanpoan ez utzi, ero izozgailuan behar, izozgailuan ondo mantetzen da. Orduan, bueno, badaukagu boiurra denbora aterako. Erki. Denbora baterako izateko ere, honen inguruko guzti jakitea ez litzeke txarra ez, eta kasu hontan Fausto, zigorre bisitatu duen Fausto, boiur hori eskuratzeko, garai baten, edo dela 2 urte izango zen, hemen Txorienen izan zen. Gaur, boiurran inguruko masterklasa izango du, eta egi esan, iturria edo jakinduria berea da, Faustoren anik, bere jakinduri horri hitzak jarri besterik ez dizkiot ingo. Ordu, lehenengo eta behin boiurra zer da, perretxiko bat, baina perretxiko bat kasu hontan esaten dena hipogeoa, honek zesan nahi duen lurren azpin garatzen dela. Eta, horretaz gain ere, mundu mailan estimatuna eta, garestina ere bada. Baina, hemen kontatzeko, gutxi gora bera boiurran ingurun lehenengo eta behin ezaugarriak aipatuko ditu. Ezaugarren arten, tamainaz, generalen edo orokorren, 3-7 zentimetro bitartekoa izaten dela, esan dezakegu, eta 20 eta 200 gramo bitartekoa. Salbuespenak aparte. Salbuespenetakoa da, adibidez, guain 6 bat urte edo Sabinon, Italian aurkitu zen kilo 483ko boiur zuria. Jo, gaina zuria. Arrapazak txiribiton. Osa, 9.000 euro. Igual, ez dakit, baldin eta momentu hortan merkatuen nuntzion. Baina, bueno. Hori, nik esan duana, udazkenekoak lehenak izaten dianen, izaten da, honek udaberriko perretxiko eta, ez? Sixak eta bezala, lehenengoak kobratzen dituzte nahi dutena. Eta gero ja denboraldia aurrera jonala eta gehiago honala, merketu iten da. Hauekin berdina. Udakoa baino preziatu haua da, eta aurrenekoak ondo ordaintzen dira. Gero, salneurrina eta hori espezifikatuko dugu geixo, baina, beste ezaugarri narten da, botatzen duen usain hori. Egi esan metro askotatik antzemateko modukoa izaten da, eta hori bere bizikoa da boiurrarentzat, bere bizitza zikloarentzako. Zergatik? Usain horrek erakartzen ditulako besteak beste satorrak, eta bestelako animali batzuk non boiurra jan, eta gero gorozkikin botatzen dituen beraien esporak eta beraien ifak. Eta horrela, kolonizatu edo zabaltzeko aukera dago eta beraien bizitza birsortzeko ere bai. Gero barietateak, zigorrek aipatu bezala, bat baino beste barietate estimatuak daude, baino mundu mailan 70 gutxinez ezagutzen dien. Naiz eta gure eskualden 4 izan hola gehien estimatzen dienak edo ezagutzen dienak. Zeintzuk dien, udakoa, San Juanetakoa, udazkenekoa eta negukoa beltza deitzen zaiona. Baina, eta alata guztizen merkatun, jakin bereziki 2 motatako boiurrak aurkituko ditula, batetik kultibukoak eta bestetik basa boiurra edo behintzat askez, gizakik olako eskurik hartu gabekoik azten dienak. Baina, holan azten die, baina beste esan dezagun basatia ere, gizaki baina tarte badauka zer ikusia, erdi forzatu ez da ere iken hartu eta puta hartua bezala. Ez, baina, ikus da unpia pixkat ezberdintasun hori, ez? Kultibokoa esango duzu, onain iritsi bar genuen, behitu. 200 gradutara, lehengunean ingen dugu, 15 minutu. Jak, a bera.
Bueno, esan bezala, olako kultibo artifizialki azitzen dien hauek Espainian zarrena 60. hamarkadakoa da, eta Teruelen, besteak beste, 10.000 hektariatako boiur aztegi daude. Hoi bai dela harrapazak txiribiton. Bai. Bueno, honela zer lortzen den, Espainia mailen asteroko ekoizpena 300 eta 400 kilo bitartekoa izatea. Horrek zenbat diru moitzen da? Beti dirue pentsatzen. Gaur loterieun eta alare diruen pentsatzen. Bueno, alde batera utzita. Basa boiurrei dagokionez, bueno, hori basati edo naturalki azitakoa die. Eta gero bilketarako gizakik animalik erabiltzen ditu. Eta txerrik. Bai, entzuna da basurdeak, txerriak, hauntzak, txakurrak eta euliak. Bai? Bai, horatzen nahi. Bueno, venga, guazen hastea. Txerriekin eta basurdekin. Hauek orokorren, mitoa ez da, baino bai gehien erakustalditan eta erabiltzen dela. Zergatik, lehenengo eta behin Espaini mailan behintzat legetik kanpo daudelako, debekatuta daudelako, zergatik, egi esan bilatzen dituenen jan ez ezik, sarraskik iten dituelako, eta horrek ekosistema ondatu dezakelako. Nik horra rituta txarrina eta beti entzun izan dut, jan iten dituztela, da ordan kontu zibili barzala, baina nekina txakurra ere guztan, ni horrati entzun, txakurra erabiltzen da, baina bai omen daude txakurrak ere, guztatik ez zaizkiela eta jan iten dituztela. Hemen diken, barkamenakin pixkatez, baten bat sensiblea baldima. Txakurreri eta hori pasatzen zaio, adibidez, ardikin eta azken finen, behin probatuta odola, horrea jotze, horrekin berdin, ez probatu arte izango da, ez badue probatzen ez du ezeatuko. Ez daki, boilurra, ez dut imaginatzen txakurra. Bueno, probatu. Emai oso zuen txakurrei boilurra hemendik aurrera jaten, nahi duen. Kabiarra eta angulakin batea, ezin gauze. Bueno, adibidez, eulin kasun, bitxie da, eulik erabiltzen diela boiurra detektatzeko, hauren nahiko mitoa da. Baina hala ere, norbaitekin izan do bere bizitzan zehar, edo hor bada kultura txikin bat, edo, nik uste olako txangoak iten diela hau praktikatzeko. Historia tristea ez negarre egin, zergatik? Ai, zigor, gixaxo, aloteri etzaikela tokatu. Ez detelako jolastu. Ja. Jolastu ezian ez tatu. Baina oparitzu zizuen? Eta, hemen hau. Hemen nahu horrek. Olakoik ez egu tokatuko. Haze atzekalde, haze. Sakonera zeuke, baina, tira. Bueno, labean hori, hemen jarriko duena, erregosten oin tipulatxa, gurin pixatekin eta oliba olio txorratatekin. Gero ingo ditut, aurretu ingo ditut olan zerbait. Barren gorriak laukitxotan bota, hemen jarriko ditut erregosten, flanbeatu ingo dugu patxarre pixka batekin, eta gero esne gaina, eta salda pixka bat. Eta gero erakuditziko dizuet, boilurra nola garbitu. Perfecto. Segi, euli kontukin nahi zinen, ez? Bai, bida, nunbait, bi euli mota die boiurran gainen beraien larbak jartzen dituela, eta nola jartzen dituen, boiurran ondoan dauden arroketan edo harritxotan pausatuta. Horregatik, boiur biltzaiek, bai omen dakie, hor boiurra izango dela zeren, eta harriko zirrikitutatik eulie sartzen omen da boiurreraino, hori esan dakoa bere larba bilatzea. Gauze zer den? Hortako denbora luzea behar dela. Eta ez da hola, hori jasan dezaken aman semeik, orduan hori, esan dakoa. Batzutan ustet hor bilatu dut, txangon batzuk iten diela, nik ez dakit, hori erromantizismoa, zer den, boiurran, boiurra bilatzeko txangoa, euliekin, nik uste hori dela holako promozio bat, besterik gabe. Baina, kasu honetan, zerdeñan hauntzek ibiltzen ditu, eta ez dut olako beste aparteko gehigarririk edo informaziori bilatu, baina, txakurrek gaina Espaini mailen dien legeztatuta edo araututa dauden bakarrak, eta horretaz gain, sistemarik, otzanak dielako berez ez dituelako jaten, zigorrek esan duen arren... Naiz eta dauden batzuk jaten dituztena, iturri eta zahardotegian, daukaten mastinak, zaharra jatez ditu. Moko finekok. Eta gero ere bai, azken finen txakurre garraiatzeko animalerik errexenetakoa die, eta azkarrak, eta erresistentenak, eta guzti horrengatik, hori, esan dakoa. Eta hori bai, animaliaz aparte tresneria berezia ere erabiltzen da, gizaki kasu honetan, baino batzuk debekatuta daude edo zineztatxek erabili, zertaz kontua handiz bildu berdie boiurrak, eta gero ordutegin batipat basa boiurra biltzeko, ordutegi berezi bat dago, espezifikoa, eta hortik aparte ezin da bildu.
Hemen Euskal Herrian uste dut, holan biltzeko eta badakit hor Urdaibai inguru hortan da badago aurkitzen dituztela, eta ero Lizarra ingurunero uste dut badaudela baita horre, baina nahita zuaitzak landatuta boiurre bilketarakota. Uste dut Lizarra inguru hortan Aztegin bat edo izango da, edo nako usteak egitxon bat. Hori da. Garki. Bueno, gero da, behin bildu ondoren, salneurri ez, edo merkatua, kasu hontan, salneurria berez izatez Frantzian finkatzen omen da, eta hortarako ere sailkapen bat edo sailkatu iten da, ez? Noiz jasoa den, ondua da on, forma, tamaina, guzti hori, azken. Eta ero saltzeko garaian, aukertzen dituzu, danetik, pusketak, erdiak, puntak, eta tamainan, eta ero batez, tamainan pixua. Horre saltzen da, jartzen da, zuek, inoiz interesik badaukazue, sartzen zaite, eta horre, ez da izen bagramoko atalako gehiago eta bostetik gorakoak badira, hori izaten dira apresiatuenak eta garestinak. Eta ero izaten dira, pusketatan, satitan, da, ero txikiak. Eta pixuan arabera, 600 eurotan kiloa, venga, zema damazkizu 10 gramo. Bai. Eta gero nik uste dela olako enkante batzuk edo agian olako lehiak eta txapelketa ez dakit. Hemen igual gure gaztakin gertatzen den bezala boiurrakin eta kasu hontan, bada guain 3-4 bat urte edo kiloko ia 45.000 ordaindu zen, olako kasu bat, ez? Boiurzalek edo adituk dienak esateue kasu hontan oi pixka showa dela. Bueno, gaztakin bezala. Bai. Ordiziko, ez, gazta lehiaketa. Hor, 12.000 euro, eta hor da izan dire, gazta erdigatik. Berez, gazta erdi horrek horren beste balio du? Ez, baina gehiago da, hori, ez, publizidadea, eta zegoza hori, gero zeiten dute, saldu, beraien. Eta urte guzin horren zaintza dela, prestatzen gaztagilek hortarako, eta atzekalden dauken gauze guzti hori. Naiz eta, tamalez, hemen boiurran merkatun behintzat honek zekartzen du merkatu beltza. Zergatik, boiurrari ere esaten zaiolako ez diamante beltza edo diamantea, prezio hauek ikusita, jendeak edo, hori merkatu beltzortan edo zein moduta bildu, jaso, ekosistema apurtu, edo behintzat ondatu, txikitu, eta guzti horiek hartzen do. Orduan, hor kontuzan behar ditzateke, bai, eta hauek albada ekidin. Akizu inkisizio garaien Elizak debekatu zula boiurra jatea? Bai, ez? Imaginatzen, gozoa zan danak endu itxezuten. Bueno. Osa, plazerra ematen zuen danak, kanpoa. Auskalo. Orduan edo zer. Imaginatzen dut. Bai, ez? Eskerrak gero egi esan berreskuratu zen, kultura berreskuratu zen, interesa, eta gaur egun daño. Goi mailako sukaldatzea, eta jatetxe asko da, hau bai dela produktu bat azkenean jaionek esan duena, udakoa da, udaberrikoa, eta batez ere negukoa orain, ez da estimatuena. Eta hainbat jatetxek baiten dute, denboraldiarekin jolasten dute, eta beraien betiko errezetak moldatzen dituzte, aukera daukazu errezeta berdina, ez? Agian, ez da, izaten badute, ez da izarrezeta, barazki salteatuak ez da gizerekin. Prezioa, platera, 10 euro. Boilurrarekin nahi izan ezkero, birrinduta boilurra gainetik, 12-14 euro. Berdina, errezeta berdina, asko batzutan ondo geratzen da boilurra, eta bestatzutan ez, baina txalma zail batzuk boilur purearekin. Betiko patata pureari boilur pixka botatzen diote, eta, boilurra probatu duzuenok, bakizuen nola altzatzen dituen zaporeak, eta zenbat, ez? Orduan iken dituztena, beraien karta, juten da zerbitzari eta zete izu. Errezeta ontan, boilurrak itzen badizkiegu, 5 euro gehiago. Edo, dena nakoa. Tak. Ongi. Eta ondo dago. Beste ekimen bat, edo beste olako, ez? Hori asko bainatek egiten du. Hormatxea. Eta gustatzen zaio boilurra pila, eta jolasten du pila. Por cierto, hemen musu bat, bainateri. Ez da galduko, hori. Ez? Eta... Zu ez duzu loko gusten, ni astero berakin. Nik ikustez, sare sozialetan da pixkatez, nola mugitzen den, Madrilen eta horretik ikuste Sergio Gaz da, proiektu polita. Ez da geldi hongo hori? Ez, baina, Energia, tope. Hoi da. Hemen, aipatzekoa pixkat, ez? Lurrartuko dugu pixkat, lurreratuko gea, ze pixkat aldein dugu.
Eta, bueno, boiurra lurrazpikoa dela esan deu, eta horregatik igual izango da, olako lur zapore edo zeak baditxula, ez da, olako matiz edo olako zea batzuk. Zuk ezakit hori entzun izan dezun, pentsatzet baietz, honako denok lurrazpin bukatuko dulako esanera hori. Bai, Bai, gaur ez. egun hori da eta gutxi entzun. Bai. Baina bai, eta Ba, zer da lurrazpin? lurrazpin, Bai. lurra, Lurra, baina noraino? noraino? Bai, denok bukatuko du lurrazpin. Bai, Baina zein sakoneratan? zenbatean jokoan. Ez dakit, nukleoraino zema da, egi esan... Kilometro batzu, bai? Batzuk, goixe. Batzuk, bai? Lurra nukleorainoko sakoneran neurri beti arreta edo interesa piztu izan duen gai bietako bada, ez? Zer dao lurrazpin, noraino dao, bueno, nun dao, ze? Hori zenbatera egon da? 10 zentimetro. Bai, bengaia. Geixo. Ikusgarri usaia, Bueno, jai honek lurra, ez dakit nora zoazelze, Lurrazpira. Lurrazpira joan bitartean, askar jai honek. Ez, oida, segi. Urrotza espin jarri, eta igurtzi, txaka. Eta lurra kendu. Eta lurra kendu. Lur kontuke dauzkaula, eta ondo garbitu. Hemen, karo, hau ikuste zuen nahiko guen jeinikoa da, orduan hau merkeagoa izango zen. Badagatzu borobila, perfektuak eta itxurak eta zer ikusia badauka, eta batez ere, gero garbitzeko errexagoa dalako. Hartu, eta horrela, zekbiloakin eman, eta ero garrantzitsua, papela ezea, papera sukaldeko paperetan, ezean bilduta, eta gero horrelako plastikoan da ez bildu inoiz. Plastikoan ez bildu, hartu, izozgailua sartzeko bai, baina bestela ez. Eta gero, komenigarria horrelako taper batetan, kristalesko taper batetan, hartu eta hor gorde. Eta oskailuen ez dut izuet, behin freskua baldin baukagu, 11 bat egun, ondo irauten ditu, eta jun erabiltzen. Eta ero, gutxi erabile behar duzu, hemen trukoak, bueno, hemen txorien aipatu ditugu. Arroza, pusketa txiki bat onena, hartu toin garbitzen dugunean, arroz artean sartzen baduzue, arroz horrek hartzen du kriston zaporea boilurrana. Eta gero erabili alduzue, olako boilur arroz bat egiteko. Ero, arrautzak. Hori beti izaten da. Taper batean sartu, hau, boilurra daukazuen taper horretan arrautza sartu, freskua barruan bertan, egun batzuk utzi, eta arrautza porosoa da. Orduan, kanpoan arnastu egiten du, eta boilurraren zaporea hartu egiten du. Eta arrautza horiek, inungo boilurrik gainetik bota gabe, gero ja boilur zaporeakin geratzen dira. Hora, nik ditu dana da, garbitu holan, eta bere hortan ikuste duzu ja, nola, ezetu digun gure papela, horrela, taper batetan gorde, eta garrantzitsua. Gero hau ez erabili hortza garbitzeko. Hau, boilurrantzako gorde. Boilurraren, jaiuna? Jak, hemen txe. Hau gero saltzari botako diogu. Oin hemen, usten nahi gara erregosten pixkat barrengorriak, eta erengo dioguna da patxarra bota, erringo dugu, eta listo. Ni bien bitartean, hau erregozi bitartean, jungo naizena, gure saltza holandar hau prestatzen. Hortako, 3 arrautza limoi zukua, limoi erdiren zukua, azkenean mahones antzeko behar du beti azido puntua, eta koiarakada bat ur botako. Hemen ondo arrotu, eta ero jarrituko. Lurra, bai. Bueno, pasa izan da ez, hor, baratzen norbatia itzurrekin nahitu eta pasa eran bat emategi, kontu ibili, erne ibili mundun beste punten azalduko aizta, ez? Bueno, nun azalduko litzeke, aitzurtzen ari den hori. Hemen gure azpian nortzu daude, Nola nortzuk? Gure munduan bestaldean gure azpian justo, behiratu alduzu nor daun. Ez, hori ez dut behiratu bitu. Nukleoraino zenbat kilometro dauden behiratu baino ez dit ematen. Ze ardatz bat ola zeharkatu lurran, ez, bueno, Alex, mesedez. Ontsa Alexek atake zein da. Informazioa, baina, bueno, agian Julio Bernek bazekin, ez? Hori, honako, bere eleberrin, nik uste historio politik kontatzen zitula. 1874 urten argitaratu zuen, edo, sortu zuen el viaje al centro de la tierra, eta kasuntan euskeraz ere irakurgai daukegu, guain 18 bat urte edo euskaratu zelako. Baina bertan, uste ez dula argitzen zenbat kilometro dauden berez, esandako nukleoraino.
6.000 2008 eta 6.000 kilometro bitarte omen daude, eta hortarako, bueno, bai lurrikaren uinak eta bar, erabili izan ditue kalkulo hori neurtzeko. Beraz, aitzurtzen mundun beste punteraino doblea edo nukleotik bikoitza izango litzeke zenbat. 12.000 bat, Dios, non barko jaitzurkadak, Euskaldunek fijoen golitela. Fijo. Baina, horre esatezan, ez? Txinatar guztiak era berian salto emango balukete, muitu ingo zala mundu, ez? Bai, eta itzurtuz gero laxen esan dakoa diagonalen ez, zuzen, Zelanda berrian adagertuko men ginateke gutxi gora bera. Ezkerra hori iskuina gortzen, Zelanda berrin. Baina, bueno. Ni hemen pi. Wow, zet pinta. Bueno, hau, epeltzen utziko dut toki baten, entzimena hemen indukzio gainean, hortxeo. Ok ez daude seguru hemen ere ondoan, eta Alexen ondoan dago txio. Utzik, Alex, ez daukate eskremarik, ez ezer hoiek. Berdin zaizu? Vale, esan dakoa, ni hau, arratzen jungo naiz hemen, eta ero pixanaka, gurina gehitzen jungo gara, eta hartuala gehiago gehituko dio. Ai, ama. Zer kontu gehiago? Bueno, holako sakonerainoko bidaiarik ez da oin barrik, ez Julio Verneren liburukin agian ilustratu gaitezke eta bidaiatu, baina, bueno, bestela hemen lurrazalean baditu beste moduko bidaiak itxatakasuntan basora. Zergatik, bueno, nunbait ikerketan batek edo demostratu dulako basoan ibiltzeak basoterapia deitzen zaionak, onura asko ditula. Naturatizen bat eta gertu egon, edo kontaktu gehiagokin, hobea omen da. Horri ditzen omen zaio, tierra egitea, lurra hartzea. Lurra hartzea? Alla, ez dakit. Bueno, zer dien basoko bainu hauek, paseoak ematea. Nik uste terapia jartzen zaiola azkenen eozin gauzei. Osa, hori ni beti indo, nik egunero basuan paseo bat erokorrik. Baina paseoa oinez, eta hortarako 5 zentzumenak jarri beharro mendie martxan. Nik horreaino ulertu dezaket. Baina ikusi, usaindu, ukitu entzun eta dastatu, ez? Hori marko litzeke 5 zentzumenan arabera. Ados, ikusi, paisaia. Usaindu, giroa, edo, bertako usaiak, lurrarena, ostoena, eta goroldioana, ukitu berdin. Entzun, txoritxoak, baina dastatu? Miaskatu zuaitza, miaskatu, eta horrek zaporea bak, izuzek, basoak ze zaporetzen zuen, ez? Ez daki, ni holako kasutan batzutan iduritzen zaite, agian norbait edo trufatzen nahi ote den, ez? Ez dakit badakizu zer den trufatu, trufa boiurra hortikoaz, trufatzea iparralden esaten zaio, txantxa hartzea, adarra jotzea, gutxi gora bera hori, ez? Niungo intentzio txarri gabe ez, batzutan izaten da, zertaz horre trufatzean ere, artea beharrezkoa izaten da, batipat mingarria ez itxeko, batzuk egiesan hortan artistak die. Beste batzuk ironia ibiltzeue, eozin gauz esan, da geho barkatu. Ni batik herri alza? Ez. Ez. A ber, hori da azken finen nola iritzi bat bota etena, baina hortan adituek kasu hontan gaur gurekin izango duen edo, sartzear den gure gonbidatua da. Azken finean komunikazio ez bortitza, hildo hortatik doan aditua. Nerea Mendizabal da bera, psikopedagogoa da bera eta eziketan aditua. Beraz, nik uste harrera iteko ordu eritsi dela. Bai, eta honena, ni hemen jarraituko dut, eta Nerea, sartu, ni eraiten nahi nahi. Aurrekoan gurekin Nerea Mendizabal izan zenean besteak beste, gai batzuk zintzilik geratu zitzezkigun eta hoien artean mahai gainean, 2 liburu ere aurkeztu zizkigun. Elkarrekin hasi eta Jirafa hizkuntza. Orain labretik atera berri duena hau da Kira Jirafa eta hau aurkeztera dator besteak beste, ezta? Arratsaldeon. Berdin? Gauzatxo bat, honekin hasi baino lehen zigorrek zer zen du komentatzeko errezetaren inguruan. Bai, horrek
arrautza jodi dute, ointartetxo bat egon gara, listo dauzkago, atarako ditu doin. Ikustu, honek gorputza hartu du, izan dugu hemen holandar saltza askar bat indu, honek ja gorputza dauka. Holandar saltzari beti estragoia ondo geratzen zaio, orduan kasu honetan lehorra botako dugu, eta piper beltz pixka. Hau, geroko gordeko du, alde batera. Eta, jungo naizen hau da, saltza honen oinarria direla txampiñoi hauek, hemen. Ba ingo dioguna da, batxar pixka botako diogu, flambeatuko dugu, eta gero, esnegain pixka bota eta boilurra. Txoen, diamantea, Betxo, diamante beltza. Usaindu. Wow, ez nun usaindu, bainez. Lurra daukagu. Vale, gero, hemen birrinduko dio pixkak, eta listo, bakarrik izango dana da, ja, arrautza horiek atera, eta gero pixkanaka jungo naiz forma ematen. Orduan, esan dako azua, kondu nerean, ez ez? Uala! Elegante. Eta, hau erreko du goin, ez nahi. Listo. Eta txanda berorrena, jaio nemarizkurrena. Bai, esan bezala, Nerea Mendizabalen liburua, Kira jirafa eta haserrearen diamanteak da, bere izen eta abizen guztiarekin, eta egi esan usaina, labeltik atera berriko usaina, zoragarria da, ez da? Boiurra badu, baina honek ere... Honak ez da bakala, baina bai. Zure 3 liburuak ezagutu nahiko genituzke urren ez urren, eta, batipat honetaz ere bai, ez? Gehiago jakin aurkeztuko zen nizkiguke behar bezala. Zira baten elkarrekin hasi familientzako gurasoei beira idatzi nuan, bigarrena berriz jirafa hizkuntza irakaslei beira gehiago, ikasleekin gerlan bertan, dinamikak eta proposamenak, gauza guzti hauek lanketak egiteak orduan ikasle, baina irakaslek bereekin ikasten edo praktikatzen jundik ezen. Eta ingontan ipuin formatuan sartu naiz, eta, ipuin formatu hontan, umeentzako ez da badirudi ipuinak idazten nian ipuinek, umeentzako pentsatzen deula, baina, ume zein helduentzako izan daitezke azkenean haserreak eta denok dauzkau, aurrak eta helduak, eta hori irantzeko protesto bat bezala izan da, ez da ipuina. Zu gehiago mandoia arraizoi dut 5 axola, ezin dut horrela jarraitu, nortzu diemengo protagonistak? Gorka eta Naia, aita alabak dia, afaia prestauta eta afaltzea deitzen dieunean, eta jostaiuak eta gauzak eta hankaz gora daudenean, iskanbila murgeiluta sartuta dauden, aita alabak dia, nolabait guraso seme alaba izan daitezkenak, irakasle ikasleak, helduen arteko errepresentazio bat bezala dago, ez da? Eta orokorren hori die esaten dienak, tirabira bat sortzen da, eta azkenean bizio bat... Esateztianak. Eta ez dianak. Baina, barruan dauzkagunak eta hortxe, ambientean, ez da, usaindu ditzazkegunak. Ambientean usaindutakoa, eta, hori barrun dituna, baina kasu hontan haserrea edo olakoa txartzat hartzen da. Eta, hemen jartzezu diamantea, kasu hontan diamantea ona, nola lotu ditzezu bi gauzeok hemen? Nik uste emozio desatseginak orokorrean ez zaizki gustatzen eta kendu nahi izateitxeu, ez da? Eta haserreak esango nuke bereziki ez dakala fama bate ona, ez da? Kontua da, emozio bakoitzak mezu bat ematea datozkigula. Eta haserrearen kasuan ere, ez da? Iganean esaten, oiztazea, zurekin bakarrik pentsatzezu, afaria prestaude 3 pertsonantzako behar bada, ez da? Eta batek, erdia baino gehiago jaten balimao, oizta! Claro, haserre horren eta pentsamentu horien atzean egon daiteken diamantea izalaike ze mezu, ze balore, ze aspektu zaindu nahian nabila izenean esaten egoiztazea, jaio nezultzako nahizula dana. Berbada nik nahi dut besteona ere kontutan hartzea, zaintzea, detaileak izatea besteekin ere, ez bakarrik norberak. Eta hori balore bat da niretzako, besteak ere aintzat hartzea. Egoiztazea esatetenean, horren atzean nire diamante bat edo nire balore bat dago. Besteak ere aintzat hartu itzagun.
bai? Baina nahi buelta ematen maio, egoista zea, hain izenean pensaten zuri, eta zu behar bada hartu ezunean, parteik handiena, segurazki, zuke momentu hortan, zure gozean arabera, edo zure guztuen arabera, zen zu, edo etxeago hartu, beste batzuk ere bendikan jateko zeudela, eta, zure behitu iozu, eta hori ere diamente bada, ze zalgea esaten norbere bere burua zaindu, eta norbere bere burua ere erreparatzea, ze batzutan besteekin nahi geha hor gehien bolkatzen. Hor ere badau beste diamante bat, kontu da bain nola ustartzen ditugun bi diamante hauek, ezta? Egoera honen aurrean nahi deunean, zirei betu eta besteana ere, inkluitu dezagun. Horrela ere ez dakit honekin bat datorren, baina betidanik erakutsi izan zaigula ez gauzakitea edo ematea ezeren truke bueltan, baina hori benetakoa da, benetan espero izaten da, eta horrek sortu dezakezuk esandako elkarrezin ulertu hori. Nik uste denok gizaki bezala, eite jugula gauza asko, eta eite jugunean guztoz, barrutik gertez zaigulako, eta ezer jasotzearen espero izan gabe. Baina eman, eta gero nik konturatzen eman naiz, edo niri percepzio baldin bada, hemen egin noiz eman, baina niriak ez du importa, edo nik ere behar deteta niria egitza. Baloratu gabea dao, eta bar. Eta orduan hor ja hasiko naiz, raiatzen, eta orduan, bai ematez, baina besteak ere eman diezadala, ez da ba? Eta datu horiek importanteak dira, ze batzutan igual, ematen nahi naiz, eman nahiko nukena baino gehiago. Eta orduan, asarre hori, informazio hori ematea dator, bai, nerea, ematen aizea, eta jarraituko zu, ematen guztoz, ze horrek oniteit, baina hemen zerbaitek ja molestatzen edo raiatzen hasten mazait, txoin, diamante hau ere interesantea da, zaintzea. Oso. Hau zetako jarri ez Zigor? Arrautzak aldarreztatzeko. Amigo, hemen eukitakoak? Horrek, ingo ditu, esan dezagun, gaur eguneratuan, hau daude, temperatura basuan egin da, 40 minutu, 63 gradutara, olako gailu bat jenteak etxean ez dauka, baina arrautzak aldarreztatzeko normal betikoa, hau etxean badaukagu, eta hau zan, garri batean errezetau Subijanan azan, akelarre jatetxekoa, eta beraiek horrela aurkezte zuten. Egia zutela, nik hemen ospinek ez botako. Zaina hauek freskoa dira. Bere ez egiten dana da, ospina botatzen da, gero arrautza ez azidoarekin bilduta geratzeko, ez? Horiten baduzue, gero komen izaten da, beste ontzi bat eukitea hor, urberoarekin, eta hor pasatzea gero ospin zapore hori kentzeko. Baina nik ospinik ez botako, fresko daude, eta hemen saltzari gehitu idolen hor barazki salda pixka bat neukan, eta hemen botako izkiot, lauko jaraka da, hemendik, eta hau izango dugu ja prest, gero arrautzai botatzeko. Orduan ni oin arrautzak aldarreztatzen jungo naiz, eta gero platera muntatzen jungo da. Osongi, ados. Araxa, egun hauetarako, nik uste errezetago aproposa da. Bai. Itxure guztikin, eta bai. Hemen garrantzitsuna da, azken finen, liburu hauekin, bai lehenengoakin, bigarrenakin edo honekin, esan genezake haserrea, kudeatzea, harremanak, eta horrelako terminoak eta konzeptua txiki-txikitatik hasiko ginekela geure ganatzen. Hori oso garrantzitsue da gero pertsona larri edo handikeanen hobekiago, genezake kanporatzeko edo gauzak hobekiago moldatzeko? Beti izan daiteke momentua, bai? Eta heldu izaten aigeanean, ikusten baldin maet hor nire gabezi, nire limitazio dauzkatela, ze ondo, baina uste maio, ze ongizate hori niretzako izango, ez da, hauek jakiteak kudeatzen, edo... Eta hau, adera berean, umeekin eta txikitatik gazten baldin bagea, beraiekin lantzen, bide hori. Hori da ez, baina erraminta gisa liburue, kasu hontan ipuina, hori, erraminta garrantzitsu bat izan ditike? Nire ustez ipuinak, daukan alderdia da histori konkretu baten zentratzeala, eta histori hortan, pertsonai hauekin identifikau gaitezkeela, eta zu igual identifikatzea zea batekin gehiago, ni igual beste batekin, edo, bai? Eta horreke laguntzen digula, nola baiteko hausnarketa egiten, ez da? Gaina, ilustrazioak, eta ipuin honetan, Marta Fontana, katalana, kriston lana egin du, uste, nire mezua bintzat oso ondo harrapau du, eta ilustrazioak asko laguntzen dute, bakoitzak egin nahi deun, edo mezu hori jasotzeako egiten deun, bilketa hortan. Eta gero, metaforak, edo elkarrizketak, eta nik ustez laguntzen dutela ipuinen bitartez,
bakoitzak, aurrak bere ulermen mailaino, helduak beste bat, eta segun ze pertsona ze momentutan harrapatzea gaitun, ipuinai buelta bat edo beste bat eman dieze jokeu, ez da? Bai, eta kasu honetan identifikatzea esan dezu ez, hori empatizatzea ere izan liteke kasu baten, edo, bueno, orokorren. Bai, eta jirafak, kirak, bitartekari lana egiten nahi da, eta hori erresten die, bai aitai eta bai alabai, empatizatzen, ulertzen, gero elkarrik artean ere ulermen hori ondadin, eta esan nahi dutena, adierazten ere laguntzen die, nola adierazi nahi dezu oina zerre hori, edo gertatzen zaizuna, ez da? Orduan, hor ere, herramienta horiek hor daude. Hori batzutan ere gertatzen da ez, barrutik horrela bizitzen dela, baina kanpotik ikusita, agian, iduritzen zaigula gehiegikoa dela, edo esan izan da, Jesus neska, edo Jesus mutikoa, ez da inbesterako. Norberak barrutik ezberdin bizitzen dut, kanpotik ezberdin ikusten da. Eta bira, holako esaldi batek, ez da, Jesus, ez da, holan beste jartzekoa. Jesus txika. Horrek beak askoz gehiago azarratzen gaitu, ez da? Hori da, okerren esan zuena. Bai, bueno, nik uste momentu hortan bat behar deula garrantzia ematea niretzako bizirik dagoen hori, niretzako dimentsio hori eman baiot, edo molesta, edo azarrau baldin manaiz, paseatik ez, horrei leku eman, eta garrantzia ematea, ez da? Kontua da, behin lekua edo espazio emateotenean azarre horrei, bueno, igual julaiketela desgranatzen, eta batzutan igual nire konturatzen naiz, igual ez zan hainbestekoa. Baina pasatakoan. Bueno, baina hau da, egin dezakegun ibilbidea denok, ez? Hori da. Ez ezerrez, hau bada, jaione, ostoreak pasatzen baizkiazu, momentu batean, hauek atarako ditut, bi hauek, eta muntaiak jongo naiz. Ze tamainatan, bi nilo bat espada. Ni gogoratze eta horrekoan izan zinenen hemen, gustatzen zitzaizula batipat mailan eseri eta disfrutatzea, sake honekoa, bi berdina gaude, beraz. Batzuk ez izango dute gutxi jatetela, baina netzako... Oire kanpotik ikusita, izango barrutik ikusita, baina tira. Aurrak aserretzen dienen, badaukegu olako itxura bat despistatzeko, ez? Esaten dugu, kasketan dau, eta despistatu eta hori pixkat lokartzen edo oharkabean pasatzen uzten. Hori ona da, edo aserre horren muina diamante hori bilatzea hobea da. Bueno, uste hau ere, umeekin errez iribiltzen jugun espresioak diala, ez da kasketosoa da, kasketakin dao, eta, bueno, bueno, helduak uste kasketoso gartze gehala, batzutan gaina umenpa ere jartzen artistak izategea, eta bueno, hor umea izan edo heldua izan eretzako berdin, ez da, aserre edo kasketa edo, ataskautan ahon hortan, zerbaitatik da, zerbait dao, eta zeatik ez horrei ere garrantzia eman, ez, bi problema dazkau bestela bat, kasketara eraman naun motibua, gehi gaina ez diatela ulertzen, beira, kasketakin dago, eta ez zatiola jarri, eta, bale? Orduan, bigarrena daukau, gaina ez ulertu izatea. Leno, nahi nula txokolatea afaldu horretik, eta guain, gaina ez diatela ulertzen. Kasu horietan zein da komunikazio egokiena? Laztana, ez dakit. Ez, beira, ustet, helduak ere asarre gaudenean batzutan esatea, asarra zaude, jata... Bai, hotzak ez dituta, baina ez da egokina. Bueno, batzuntzako, igual zen, bai, porke hau pasazait eta bestea, eta batei asko lagundu diezaiok, identifikatzen, edo laguntzea esaten, asarre zaude, edo zer gertau zaizu, eta horrek esplaiatzen eta ateatzen lagundu diezaiok, eta beste batentzako beto da, ustea, pasatzea... matea, bere espazioa eta ez botatzea egur gehiago, beraz, depende, ez? Eta umeekin ere, kasketakin batzuk besotan eta jata hor nahi dute, eta beste batzuk lurrean nahi dute, eta beste batzuk alde amendik eta jutik usi nahi eta, ez da? Pentsatzeko txokora! Bai, baina umeek beraiek, esaten nahi nintzen, beraiek asarra daudenean batzuk besotan nahi dute, beste batzuk lurrean eta beste batzuk alde amendik esate digute. Bata, beraiena ere errespetatzea. Gu betxen bia dauzkagu, asarratzena bate hori besota eta besteak martxa amendi da nokanbora. Bai, orduan, bueno, helduak bezala, batzui nahi deu norbait asarra naunian horrotea eta beste batzuk distantziekin. Eta beste batzutan basatezun bezala, helduak gea. Ez zaitut hola ikusi nahi eta segi lasaiteko txokoa, edo lasaitu arte zetorri, edo irtetze iguna, ez da? Eta hor, bai jaba gaude bi, asarre, ez da? Bat aurra eta beste heldua. Bueno, jatu nona zaetela
bina jarriko izkizuet, bale? Hau izango zen eskaldatuta normala, eta hau izango zen temperatura baxua nola dira modeltzen. Plat? Han, horrengo purpiltza. Pena. Bueno, berdin da. Oin honi, saltza pixka gainetik, eta hau da, bueno, baizue, gabon gauerako ero, nahi izan ezkero, beste aukera bat, ona, eta ezberdina, eta garai batetara eramaten gaitu, behitu, boilur pixka geixi bota boioten, gora etorriko gara. Venga. Venga. Oi pixkatetik pasatzea. Ez. Gaitu, hau gorringo bat, hau da. Hau da, magelma. Da jola hortxe. Hau da, eta behitu, polita bau zer da? Boilurra. Garunan, garuna Bai, gustatzen zain nola geratzen da. Bueno, kontu kontari, nik uste galdera bat gero bukarak utziko gula, eta nik beste 2 plater postatuko ditut, eta hemen daukazue. Arrautza galdarrestatu ostorea boilurrarekin. Aira. Ni nire azken galdera daukat, eta zuetako askok seguru ere bai, ostiralean olentzero ator, agian ez du lortu liburu hau. Jendean nahi izan ezkero, nun lortu dezakea? Bueno, hau autoedizioa da, eta beraz, nire web horretikan, nereamendizal.eus, ordendatxo bat badao, eta ipuin hau bezala, beste liburuak eta materialak ere hortikan eskuragarri ondaitezke, eta gero, ni biltzen naizen lekutan, ere, zuzenean ere eskuratzeko moduan. Olentzero Mari Domingin entzun diozue, Segi, sartu webgunean, da azken momenturako, zerbait iristen zaizuen. Eta oin, bueno, zuek aurrena, ez, gonbidatuak. Hauzan gutxi temperatura baxuan, hauzan beste galdarrestatu uste dut. Bikain, ni hemendik hasiko naiz. Izkinekotik. Hau jateko horrexa ez da, elegante jateko. Elegante, nire. Oso goxua. Ahertzigor, ona? Bai, jaiune. Eskerrik asko. Bueno, niko glamurrera. Oso. Arrautatik jatega. Holan ez, hemen ogi puska bat, ogi buturruan eta txar, eta holan. Laun arzian, kontu kontari eta familia. Bikaina zigor, benetan. Bueno, Pedro, artista, benetan. Egia bada, garai batetako errezeta gala, ez? Garai batean asko eramatezan ostorea, esne gaina eta olako gauzak, baina, bueno, gaur egun ere, hau, zora garri da. Diala. Bueno, nera, benetan plazer bat izan da berriro hemen gurekin izatea, eta nahi usun arte, datorren urtera arte esango zu, datorren urtean etorri berriro. Gusta hondi zuenetan. Ongi pasagu berriak, eta zuek momentuz gaurko eguna, bihar hemen bueltan izango bai gara. Izan, eta bihar arte. Agur.